jarraituko dugu zesatek taldearen kantuz eskertu taldearekin, kantuarekin, izan ere hurrengo taldekideek abesti hori prestatu dute, entxegura oso oso urduri etorri ziren, baina uste dugu gaurkoan lotxa eta urduritasun horiek etxean utzita etorri direla, taula gainera denat emateko gertu. Txalo bero bat eurendako! Apa kuadria! Hartu lekuak. Hori, ja, venga, txaloiek. Venga, publikoan galden guztio. Ikaza eta ilu batean, ezkutatuak dituen eman gabeko musua. Betetzeak, jertan amez guztiak, erotunak eta kozak, zuzunetako izak. Baina zure berriek, erakutsi didate, zure beharra dudala. Baina zure espanek, aitortu didate, amaika mundu batela. Batean eskutatuak nituen zuan labeko musua. Zaitinoak irribarre artean bote bana eskuan eman godizki zutena. Zure arnaza sentitu nahi du, zure alboan goizero esnatu. Eskutik elu mugak gainditu, txalo guztia kantu zezketu. Venga, txaloiek! Hori data! Dantzizara maitatzeko bihotza, pentsatzeko burua, jaztantzeko eskua. Zara ama irakasmea, laguna eta kidea, maitalerik beroena. Zara zutalek kostua, katerian lantzeza, figurra eta niztia. Zara kantu horren doinua, oraina eta geroa, zirudeko dituela. Zure arnaza zentritu nahi du, zure alboan goizero esnatu. Eskutik heldu mugak gainditu, txalo guztiak kantu zezketu. Venga, txaloiek! Zure alboan sentitu nahi du, zure alboan goizero esnatu. Eskutik heldu mugak gainditu, txalo guztiak kantu zezketu. Bikain! Bero, beroa! Oso ondo, neska, aurrera, aurrera, guazen! Zer moduz, ondo? Ondo, bai? A ber, ireki pizkatxo bat. Ondo geratu zaret, ez da? Ja, dantzatu eta gero, urduritasun guztiak kendu duzu, eh? Bai. Bai. Zemuz, letra, porque esan zenidaten pizkatzaia zela, ez da? Satitxo bat pizkatzaia? Bai. Eta askon zaiatu behar izan duzu, eh? Aste honetan zehar, edo? Bueno. Eta dantza, zuek asmatuta? Bai. Bai? Bai, asmatu genuen eta kostatu zitzaigun. Bai, asko. Asko kostatu zitzaizuen? Claro, normala, eske hasiera-hasieratik asmatzea dantza ez darresa, eh? Oso ondo, oso ondo neska. Bueno, pues...